Azken hamarkadan atzerritar kopurua igo egin da, eta honekin batera mesfidantza. Baina badago ikusi nahi ez den errealitate bat, gizarteak beharrezkoak ditu etorkinak. Nik uste dut, 21. mendean bi erronka nagusi ditu Europak, bada etorkinen kontua, immigrazioa, eta bestea da populazioaren sartzea. Nik uste dut horiek direla Europak 21. mendean dituen bi erronka nagusiak, eta gainera bi erronka lotuta daudenak. Zatik, bueno, Europan populazioa asko sartzen ari da, eta nik uste dut etorkin asko beharko direla etorkizunean. Hora, gure gizartea dauka oso tasa demografiko negatiboa, ez dago jaiotasun edo jaiotze tasa importante dik, badago sarazo demografikoak, zulo demografikoak ditugu gure aktivitate ere muy importante batzutan, eta orduan badagoz klaserten batzuk, gero eta familia txikiagoetan, ezen dutenak euren hainbat eguneroko reproduziorako zulo bete, horretan atore da emigrazioa. Beste alde batetik, instituzioek ere, eta gaur egun, ez dute kapazitaterik, zahartzen ari den gizarte baten premiei aurre egiteko, horretan atore da emigrazioa. Gizarteak dituen beharrak asetzeko ordea, emigrazioa onartu beharko da lehenen. Emigrazio politiketatik hasita. Gobernuak egiten ditu, alde batetik, politika batzuk oso aproposak izatzen direnak enpresariadoren zarko. Egiten ditu beste politika batzuk gehienetan okertu egiten dutenak modu artifizialean etorkin horien egotaldia. Hau da, eure badakite, segurenik etorkinak etorri badera, enpresariadoak detektatu batu behar dituela, deitu egiten baditu implizitoki, egiten duena da horien eguneroko bizitza nolabait okertu, trabatu, obstakulizatu, ez da? Zergaitik, ba, lege oso zorrotzak ipiniz eta nolabait eguneroko tasuna imigrariei izorratuz. Asmoa da, gizartean politikari egin barko lukitela aukera berdintasuna bermatu guztiortzak eta hori oztopatzen dituzte doze gauza, pues, ekidi, bizarrizuta, hori, erdik kertu, oztop hori guztiek kertu eta bermatu lukitela da bermatu aukera berdintasuna bako ikusi izan nahi duena. Euskal Herrian bat ez beharko denukena da politika propio bat egitea bi hitzendik beharen dutan, bat maila kulturalean euskara eta arlo guzti horiei aurre egiteko, eta beste alde batetik beharko genuke politika familiar bat imigrazioan. Hora, zuk ezin duzuna da, eskatu dudan etorri zaitez, utzi ezazu zure familian, utzi itzazuan zure zinalabak, zain da itzazu bestearenak, eta pairatu ezazu sufrimendu hori. Komunikabideak ere erabakigarriak izan dira imigrazioaren irudia osatzerako orduan. Horregatik, etorkinak gizartean integratu daitezen, jokabideak aldatu beharko dituzte. Hombre, ez que komunikabideek bidaltzen dizkute mezu pilo bat, eta normalean ez dira arduratzen mezu komplexuak ez da esplikatzen, edo fenomeno apur bat komplexua direna esplikatzen. Tratatzen gaituzte guztiak jentelak esan dugunia bezala, eta ematen dizkugute gauzak super simplifikatuta. Orduan, daukate garrantzia bidaltzen dituzten mezuetan, horrek iritziak sorrarazten dituelako, oza, iritzi bat saltzen digute, eta ematen dizkugute igual imaginak eta ideiak eta berriak, adibidez, kolektibo bateri lotuta beti kolektibo horren inguruan ematen diren berriak, beti modu berdinekoak dira, beti estirmak eta sustatzen dituzte nahi edo. Eta orduan, nire ustez, gure erantzunkizuna kazetari moduan ere bada pertsona horiek ezagutzea, ikustea, nondik datotzen, zeintzuk diren, zer nahi duten, zergatik datozona, beraien gana hurbildu, gizakia deskubritu, hori da nik nire modu apalean lortu nahi izan dudana. Zatik hori da dudarik gabe, zurrumurruen kontra, estereotipoen kontra aritzeko niretzako modurik egokiena. Nik
que onduan daukadan pertsona hori baloratuak izateko edo bere ideia zehatz bat izateko apur bat ezagutu beharko dut, ez naiz geratu bakarrik azaltzen ikusteko denarekin, bere azal kolorearekin, bere kultura ezaugarriekin. Orduan egin batu genukena da, eta komunikabideen aldetik kompleksutasun horietan sartu. Zein da pertsona hau, zeitzu dira bere motivazioak bizitzan, ametsak, beldurrak, ezaguntu pertsona bestela egiten gaituzten ezaugarri horiek galdetuz eta horiei garrantzia emanez. Ni gustote etorkinak egin eukibarko luketela telebistan presentzia normalizatu bat. Informatibotan azaldu, albisten protagonistak izan eta ez bakarrik abankada bat edo sexu eraso bat edo ez, gauza onpio bat egiten ari dira. Izan da itezela protagonista horretan. Izan da itezela protagonista konkurtsoetan. Hor, nago el conquistador de América edo hori, hor beti sartzen dute etorkinen bat hori. Bueno, horrela, presentzia normalizatu bat. Baina nik ez nuke egingo adibidez beraientzat programa berezi bat. Ez, hau da, ez. Eukidezatela presentzia normalizatu bat telebista guztian. Denboraz gaude gauzak ondo egiteko, eta ondo egiten baldin baditugu positiboak izateko moduan gaude. Eta ez baditugu gauzak ondo egiten, damutuko gara. Eta nik uste oraindik denboraz gaudela, eta merezi duela gauzak ondo egitea. Eta etorkizuna gainera, bai ala bai hori da. Mugari gabeko mundua, danok daukagu aurrera egiteko eskubidea eta lanerako eskubidea, eta hemen gizarte monoetnikoak eta monolinguistikoak eta monoerligiosoak bukatu dira. Zorionerako. Bukatu dira.